Hemen ikusgai daude 15 grabatu, danak ur-tinta teknikaren bitartez lortutakoak. Ur-tinta, halako teknologia klasiko bat, antzinekoa, 300 urte izango du. Gehienetan erabili izan dana grabatu gintzan, beste irudiak indartzeko edo nolabait, baina nik eman diot halako, nik eman diot esaten dut, baina bete-beteko garrantzia. Nik eman baino, nik ideia daukat, berak harrapatu nahuela ni ez, nik irudiok. Izenburutzat dauka eratago, baina nolabait irudi hauek oratuteko edo eusteko edo dago halako hiru ikuspegi edo perspektiba modukoak. Bat teknologikoa, oso komplejua, oso delikatua, erabat delikatua, akats txikiena ezin dana ez du onartzen. Bigarrena litzateke dialektika edo elkarrizketa edo modua edo registroa, nola esan, talde osoarena. Esango nuke irudi ilunak direla, irudi oso hauskorrak, oso fragilak, oso delikatuak, bai prozesuan eta baita aurkezpenean. Elkarrekin talde bereziak osatu behar dira, oso kontraste apurbet gehiago duen irudiak itxo egingo lituzke kontraste gutxikoak edo bajuago hitz egiten dutenak. Nolabait, hemen bajuago hitz egiten duena, gitxien esaten duena da lorarik ederrena. Jabea, egoeraren iniziatiba nolabait eruten dauenak da irudia berak. Ez da nik. Nik uste, eta, uste baino ziur nago horretaz, irudiak bazegozela, lehenagotik. Artistak lortzen duena da hori, errealitate hori ezagutzea. Ninaz nolabait morroia. Artea, nik esango nuke, arte irudia inhumanoa dela. Egia, ez dago gizakiaren neurrira. Alderantziz, gizakiari eskaini egiten dio aukera bat, ara heltzeko, aratago dauka izenburua erakusketak. Irudia trufatu egiten da, nitaz, barre egiten du. Berdin zaio nik hotz handia, eta egia bada, estudioan pasatzen dudan, edo ordu luzenak pasatzen ditudala, bera ezagutzeko aleginetan, ez da? Irudiok esaten dute gauza gitxi, irudi hauek, oso gauza gitxi. Irudi guztietan dagoena da forma eta kolorea, bai? Forma eta kolorean arteko harmonia ez da eman, eta espero dut ez ematea inoiz. Nolabait planteatzea, bai, elkarrizketa, ez da? Ez adostasuna inoiz, ez da? Hemen kanpoan geratu da kolore asko. Gertatzen dena hori kanporatuak izan direla. Eta kolorerekin gertatzen den era berean formarekin. Forma kurboak ez daude, eta batez be goiti berako formoa da. Ni nolabait irudiarekin daukadan harremanik hurbilenean goiti berako norabide hori da jauzi bat. Bertigo handia sortzen duena. Oteiza ipatu behar da, nolabait, Oteizak seinalatu egiten du. Hor duzue kronletxa, hor duzue, zuek eukiduzue beti kronletxa, eukiduzue halako gela diafano bat, utxik, ilunpean, edo erdi ilunpean, personaren neurrira. Eta hor nolabait, kronletxa, hor esparru, espazio horretan, gizakia hor aurkitzen da. Nik konturatzen az, Oteizak seinalatu egiten zigun, hor dago leku hori. Nik egin eta gero konturatu naz, irudi hauek sortu direlako ja leku horretan nagoelako nolabait. Ez kanpoan seinalatuz baizik eta hortik aurrerako, eta zentsu horretan nik hemen lantzen dudana denok daukagun gauza bada, ez da. Irudia lantzea, artea lantzea ez da ideia bat errepresentatzea edo gauzatzea, baizik eta gauzatze hori dela ja errealitate bat, ez? Ematen du klabe halakoetan, baina eske horiek dira, azken finean, eta hori ez dana, ez da artea. Bati ipini diot Amuma izena, eta pozik nago, zen ere lanak ez du Amuma hitza, ez du Amuma izena estropeatzen.
Hori da niretzako ja, amuma kontzeptua da A maiuskularekin, amuma bera, bueno, ez dakit gehiago aspiratu daiteken. Eta ni personaje horreri hurbilketan ez diot kalte egin. Nik uste du sensibilidade berezia denok daukagula. Gure baitan, gure barruko babesleku horretan, gure barnerantzako arnazketa horretan, denok daukagu. Nik egia da, barrura begira daramat denbora luze, eta horrek egin dit, oinutxik, hortozik ibiltzea zelai hauetan, ez da? Klabe poetiko, klabe horretan. Hauek grabatuak dira, Nabil grabatuan 2003 garren urtetik geroztik. 8an irabazi nuen Espainiako Sari Nazionala, eta bar, eta... Baina ez dune burua grabadoretzat edo grabatu egiletzat, gehiago pintoretzat edo marrazkilaritzat. Orain konturatu naz, ibili naizela edo ibili dotela bide bat amaierako puntuan, ez? Gaur izan da amaierako puntua. Orain ikusten dut, orain arte egin dudana, eta orain ulertzen dut orain arte egin dudana. Amildegi bat aurkitu eskero zer egiten duzuta, ni zalantzarik gabe pauso bat aurrera eman. Gogo hori gabe zara heltzen ez zauden lekura.